Etorri danok ibili derra gute. Venga. Está buenísimo, para repetir. Eta dastatu zagardo, mesedez. Giro ezin hobea gaur Bilboko San Tomas ferian. Asteleena izanik ere jendea erruz bildu da. Bizitari andana ikaragarria. Ikusmena, useimena, Bai, asko. dastamena, Gozo? Obete zin jegon. entzumena. Zentzumen guztiak jarri dituzte proban gaur San Tomas azokara bertaratu direnek. Postuetako salmentak ere onak. Nik pentsatzen nuen hori egun aldaketarekin eta jendea pizka deskolokatuta egongo zela, baina jo baitu zelako jendetza dagoen. Eguna ordea goizean goizetik hasi da ofizialki Bizkaiko agintariek egin duten zinta mozketa honekin. Álvaro Garrido, Jose Miguel Olazabalaga eta Mikel Poblazion sukaldariak omendu dituzte. Baratzeko produktu naturalak eta nekazaritza iraunkorra bultzatzeagatik. Oso pozgarria guretzat, hemen egotea. Orduak pasa ahala, jendea eta erosketak animatzen joan dira. Ederra, hau puesto ederra da. 60 euritos nos gastaremos. Bai, mesedez, gitxiago begiratu da erosi. Eguraldia ere portatu da, gozatu ederra hortaz gaur Bilboko San Tomasetan.